Honakoak dira Pinterest sare sozialaren ezaugarriak. Bere sortze data 2010 da eta bere helburuak interes berdinak dituzten kideak lortu nahi ditu irudiak eta bideoak euskarri moduan erabiliz. Ikuste edukiak, argazkiak eta bideoak esaterako partekatzeko aukera emango liguke. Produktu edo zerbitzuen inguruko gomendioak ematea ahalbidetzen du, beti ere irudietan oinarrituta. Erraza da erabiltzeko eta berehala adikzioa sorraraziko digu. Erabiltzeko esperientzia ona eta diseinu aldetik simple eta garbia. Ez da irudi bilatzailea. Gakoa ikustea, aurkitzea eta gauza berriak deskubritzea da. Mekanika oso birala, interneteko trafikoa handia bideratzen du eta erabiltzaileen profila nagusiki 25 eta 34 urte bitarteko emakumeak lirateke, batez besteko hileroko 100 minutuko kontsumoa luketela. Goazen, plataforma honek erabiltzen dituen terminoen hiztegiarekin. Pin, elementu bakoitza, argazkiak edo bideoak. Board, arbelak, kortxosko iragarki taulen antzera. Pin it button, irudi edo bideo berriak partekatzeko. Repin, beste batzuk sortutako edo argitaratutako pinak gure hormetan jarri. Follow, beste jarraitzaile batzuetan profilak eta hormak jarraitzeko eta gure sesioa zabaltzerakoan hauen jarduna ikusteko. Nola sortzen da profil berria Pinteresten? Oso erraza da. Azteko, gonbidapenaren bitartez sortzen dela esan behar dugu, bai beste lagun batek bidalitekoa edo Pinteresteko webgunean bertan eskatutakoa. Nola egin? Pinterest.comera jo. Norberaren posta elektronikoa idatzi, request invitation sakatu. Bai estatzeko, emaila jaso beharko genuke eta handik epe batera gonbidapeneko posta elektronikoa ere bai. Gonbidapenerako maila sakatuz, honelako pantaila bat agertu beharko litzaiguke. Profila sortzeko izen ematen dugu eta kontua sortuta dago. Pinterestek kategoriak eskaintzen dizkigu, hauen barnean nabigatzeko eta gai ezberdinak aurkitzeko. Kategoriak aukeratuta daudenean beste erabiltzaileak jarraitzeko aukera izango genuke. Gure profila editatzeko hauek lirateke urratsak. Goian eta eskuman settings aukera dago eta gure profilaren ezaugarrietan sar gaitezke edozein unetan. Hainbat aukera dago gure beharretara moldatzeko. Posta elektronikoaren helbidea alda dezakegu eta baita honetan zelan eta noiz jasoko ditugun Pinteresteko berriak eta oharrak. Eguneroko mezu batetan guztiak bilduta edo digest aukera erabiliz, asteroko laburpen baten bidez, gure Facebook edota Twitterreko profilekin lotu eta beste sare hauetan gure jardueren berri agertzeko aukera ematen du baita. Are gehiago, visibility aukera sakatuz gero, gure Pinteresteko profila bilatzaileen emaitzetan agertzeko baiestapena ematen dugu. Eta noski, delayed sakatuz gure profila ezabatu genezake. Nola sortu arbela berri bat? Gure pinak zabaltzeko arbela berriak sortzeko bi bide daude. Gure Pinteresteko profilaren bitartez, nabigatzailearen bidez, zuzenean pinit botoia sakatzen dugunean. Nola sortzen ditugu pin berriak? Gure arbeletan pin berriak sartzeko aukera ezberdinak daude. Gure Pinteresteko profilaren bidez, bai webgunetik edo gure ordenagailuko irudi bat aukeratuz. Nabigatzaileko botoiaren bidez, pinit botoia. Nola bilatu edukiak pin egiteko? Gure sesioa Pinteresten asterakoan, hasierako orrian guk jarraitzen ditugun erabiltzaileen jarduera agertuko zaigu. Zer ikus dezakegu? Pin egiteko edukiak bilatzeko, goiko aldeko eskerreko bilaketa kutxan terminoa, beste erabiltzaile baten izena edo kategoria idatziko dugu. Gure bilaketarekin bat atozen pinak agertuko zaizkigu. Euskarari dagokionean zer, Pinterest momentuz ingelesez bakarrik dago eskuragarri. Orain dela gutxi, plataformako blogean laguntza eskatu izan dute beste hizkuntza batzuetara itzuli ahal izateko. Hasteko, hizkuntza zerrenda bat proposatzen dute eta beste batzuei buruzko asmoa azaltzen dute. Asko izan gara post horri erantzun diegunak eta euskarara itzultzea eskatu dugunok. Animatuko zara eta zuk ere eskaera egin lortuko dugu.